Kaixo, bideo honetan ikusiko duguna izango da GeoGebrarekin nola aztertu edo nola ikasi pixka bat gehiago funtzioetaz. Eta aplikatuko dugu lehenengo mailako funtzioekin edo zuzenekin. Horretarako sartuko gea GeoGebra programara. GeoGebra programa eduki dezakezu instalatuta ordenagailuan edo bestela online bertsiora sartu. Googleen GeoGebra online idazten badezute oso horre sartuko zerate edo bestela Moodleen daukazuten funtzioen blokean lehenengo estekan klik egiten badezute horretara sartuko gera. Bueno, arrankatu ondoren horrelako zerbait aurkituko dezute, ja grafiko bat egina, baina egingo deguna da pixka bat programaren itxura edo aldatu. Hemen eskubiko botoiei ematen badiogu, kuadrikula emango diogu, eta ja hasi gaitezke lanean. Bueno, lehendabizi testo bat sartuko dut, orduan ikono honi eman da, klik egiten dugu edozein lekun, eta hemen jarriko dut, Y berdin M X gehiene. Ok. Eta bain eskubiko botoiakin pixkata handiago jarriko dut, propiedades de objeto. Eta testoa pequeño izan beharrean esango diot muy grande izatea. Negritas eta kolore urdina adibidez. Eta hau hemen txutziko dut. Bueno, igual pasatu inaiz tamainan, pixka txikiago jarriko dut. Hemen muy grande izan beharrean, grande. Ok. Bueno, basiko gea. Aurrena definituko ditut M eta N parametroak, direla funtzio linealen edo zuzenen parametroak, orduan balio bat edo zein emango diot. Adibidez, M berdin bi. Baina barkatu, gaizki jarri dut. M berdin bi. Bale, eta klik egiten, ikusten dezute hemen deslizadore bat edo pasatzen dela. Bueno, deslizadore honen propietateak aldatuko ditut, eta esango diot, minus 10-etik 10-era aldatzeko, eta bateko gehikuntzekin edo inkrementoekin. Eta orain, fikatzen bazeate, ja aldatuko da banaka. Hau arratoiakin aldatu daiteke edo kursoreekin, kursorei emanaz. Berdin egingo dut N parametroarekin, jarriko dut N berdin minus bi adibidez, klik eginaz, eta honi ere propietateak aldatuko dizkiot. Hau ere jarriko dut, minus 20-tik 20-raino, eta banaka aldatuz. Eta hemen ere ez dut egin, baina kolore aldatu nezaken. Jartzen bade kolor, adibidez hau berdea izan dedila. Eta orain esango diot nire funtzioa irudikatzeko, orduan idazten dut Y berdin M espazio X gehiene, eta ikusten dezute ja zuzena marraztu iten dula, justu da Y berdin 3X ken bat, justu parametrok balio hori daukatela, baina nik parametro hauek aldatu ditzaket. Bueno, grafikoari edo zuzenari kolore aldatuko diot, jarriko dut gorria, eta pixka bat lodiagoa. Horrelaxe. Bueno, eta orain ikusi dezakezutena da nik parametro hauek aldatu, zuzena aldatu egiten dela. Orduan, hau erabili dezakezute, ikusteko nola afektatzen duten, bai zuzenaren malda dala M eta ordenatua jatorrian dala N, zuzenaren propietateak ikertzeko edo ikasteko.